mugitzen da, iria izilik dago. Inorez kalean. Bai, bueno, egia esan suertean deukiogu hiru aldietan. Uraldia oso aldeko aukiogu, eta aurten probat egin dugu Lekandako zati berri horrekin daran, da nik uste dut jentea posi dauela, bai, ondo. Gorbeia Zuzien jendeak ikasi du, zer esan nahi duen, oraindik ez? Bueno, hor gabiz, Zuzien, bertan erabiltzen den berba hori, hitz hori, abia dan azkar baten, eta, ja jenteak ez dago galdetzen, supatzen dut Zosarria ikasi dauela edo, eta, baina, bai. Elkarrekin egoteko da. Ezagun artean, sentipen ezagunen bila, bakar daude izila. Gorbeia Zuzienen hirugarren ekitaldian antolatzaileek euskal selekzioa omendu nahi izan zuten lasterketa hasi aurretik. Merezitako omenaldia. Ni ez naiz gauzak asko goraipatzeko eta, baina pixka konstiente baldin bagea, Nafarroa eta Iparralde kontutan hartuta ere 3 milioi pertsonara ere ez ga iristen, eta mundu mailan ibiltzen gan bezala ibiltzea kontutan edukitzeko da. Gorbeia Zuzien mendi lasterketaren hirugarren ekitaldia ere arrakastatsua suertatu zen. 550 korrikalari eta goi mailako partaidetza. Euskal Kopako azken proba puntuagarria eta baita Sky Runners Championship delakoa. San Juston lasterketako 5. kilometroan Oiarrak dagoeneko lehen postuetan. Jonut Zinka, Tofol Castañer, Aritz Egea, Zait Aitmalek eta konpainia gizonezkoetan. Eta emakumezkoetan berriz, Maite Maiora, Antonella Confortola, Azara García, Leire Agirrezabala edo Naia Kinkozes besteak beste. Aurten estreinako aldiz, 32 kilometroko ibilbidearen barruan Lekandako igoera sartu zuten antolatzaileek, eta kilometro vertikala kronometratua izan zen. Gizonezkoetan Aritz Egea urretsuarra izan zen azkarrena 38 minutu eta 34 segundoko denborarekin. Eta emakumezkoetan berriz, Antonella Confortola italiarra 46 minutu eta 38 segundoko markarekin. Ibilbideko 14. kilometroan dago Gorbeia. Gorbeia Zuzieni izena eta izana ematen dion tontorra. Jende mordoa hurbildu zen beste behin ere korrikalarien lana bertatik bertara ikustera. Benetan aldapa gogorra dago gurutzerako azken tarte horretan, eta guztien buru hirukote bat. Lehendabiziko postuan Jonut Zinka, bigarrenean Aritz Egea, eta hirugarrenean irudiotan ikusten duzuen Tofol Castañer kataluniarra. Benetan goi mailako hirukotea ezpairik gabe. Behin Gorbeiako tontorra hartuta Araba aldera jo zuten, Mairulegorretako Koben inguru hortara eta hirurak ere elkarrekin. Aldapa bera. Hiru hauen artean zegoen ezpairik gabe aurtengo Gorbeia Zuzienen irabazlea. 4. postuan zetorren Jonathan Wyatt irudiotan duzuen Zelanda berritarra. Azkenian atzeraka egin eta 8. postuarekin konformatu behar izan zuen. Irudiotan duzuen hau berriz, Zait Aitmalek Kordoban errotu den Marokoarra eta Gorbeiako puntan 6. postuan Alfredo Gil. Atzetik poliki-poliki korrikalariak iritsiz, Javi Crespo eta honako hau, Hasan Aitxau, Euskal Selekzioko kidea. Hasanek ez zuen bere egunik onena izan eta Dulau parean 20. kilometroan lasterketa bertan bera utzi behar izan zuen gerriko minarekin.
Gerriko minik ez duena Maite Maiora Mendaroarra da azen olako denboraldia osatu duen. 11 garaipen lortu ditu aurtengo denboraldian eta denboraldiari amaiera bikaina ezarri nahi zion Gorbeia Suzienen gaienduta baita lortu ere. Erakustaldi aparte eman zuen Maite Maiorak eta ez zuen areriorik izan. Atzetik Jarraika bigarren postuan, hemen irudiotan ikusten duzuen Antonella Confortola eta hirugarren postuan berriz Azahara García de los Salmones. Dena den lasterketak aurrera eginala, Maite Maiorak geroz eta tarte gehiago atera zien atzetik Jarraika zetozenei. Leire Agirrezabala Euskal Selekzioko kideak ere ez zuen bere egunik onena izan eta azkenean lasterketa bertan bera utzi behar izan zuen. Eta sasoiko dagoena irudiotan duzuen Naia Kinkozez Mendexarra da. Gizonezkoak dagoeneko Dulau pare horretan 20. kilometroan kokaturiko tontorra da. Dulau eta hor guztien buru Jonut Zinka dena den bertan Jarraika zeukan 5 segunduko tartearekin Aritz Egea Urretxuarra eta etzen urruti 2. sailkatu ere irudiotan duzuen Tofol Castañer Kataluniarra. Dena den aldapa bera bikaine moldatzen da Jonut Zinka, oso ongi ezagutzen ditu Gorbeia inguruko parajeak eta inork ezin izan zuen harrapatu Jonut Zinka errumaniarra. Hemen nozu hondakinak beti jateko prest, beti jankuran. Hemen nozu zuri begira borondatezko. Hortxe duzue Jasan Aitxauk lasterketa utzi zuen unea Gerriko minak jota luze egintzaio azkenean denboraldia. Bilabonako lasterkariari dena den denboraldi aparta egin du honek ere. Behin Dulaoko tontorra hartuta ia gehientsuena beheraka da Zeanurira bidean eta korrikalari guztiak ere bizi-bizi. Maite Maiora bera ere oso ongi moldatzen da aldapan bera eta tartea hunditu baino ez zuen egin Mendaroarrak. Eskutik helduta mine motera beste bateri bihotza baltzaz mokarrazak zuke korrik errita. Azahara García de los Salmones, Antonella Confortola eta Naia Kinkozez zetozen urrenez urren 2., 3. eta 4. postuan emakumezkoen lasterketari dagokionez. Hondakinak beti jateko. Eta Zeanuriko plazan hortxe bakarrik agertu zen Jonut Zinka bere denbora 2 ordu 46 minutu eta 16 segundo. Es como competir en casa y Etxean lehiatzea bezala da niretzat. Gasteizen bizi naiz eta Gorroian entrenatzen dut. Asko gustatzen dut Gorbeiara igoaz. Bideak ere ongi ezagutzen ditut eta abantaila apur batzen nuen. Naiz eta 3. ekitaldia denez besteek ere dagoeneko ezagutzen dituzten. Denboraldi amaieran ezin da gehiago eskatu. Oso pozik nago. estoy súper contento. 2. postuan 40 segundu eskasera Tofol Castañer Kataluniarra. Y dudaba mucho de si podía aguantar el ritmo. Zalantzak nituen ea aurrekoen erritmoa eusteko gai izango oten nintzen. Baina igaztik ibilbidea ezagutu egiten nuen eta horrek lagundu egin dit. Ezin izan dut irabazi baina pozik sensazioekin. Muy contento con las sensaciones. Eta Zinkaren gandik minutu terdi pasatxora Aritz Egea Urretxuarra Euskal Kopa berarentzat. Oain 3 aste oso ondo egon, eta olaztiko karrea eta gero umetxoa jaio zitzaigun da ezin buelta ibili naiz nekatuta, oso nekatuta. Limonen gaizki, azkenen 10. inon munduko kopaten ondo dagola, baina sentsazio oso txarrekin, aste hau ere oso nekatuta, baina azkenen ondo atera da. Emakumezkoen mailan garaipena Maite Maiorarentzat 3 ordu 14 minutu eta 42 segunduko denborarekin. Ilusio egiten zian azkenean etxian bukatzie temporadia irabazten, ez? Egisa da lehengo asteko izan zen lan guztizan igual erregaloa bezala,
baina gaur zan ja, hori, azkenengo ginda deitzen dana. Bigarren postuan Azahara García de los Salmones Espainiarra. Honek indarra bandit. Denboraldia ongi amaitu dut, Maiteren atzetik ezin dut gehiago eskatu. De Maite no se puede pedir más. Hirugarren postuan Zeanuriko plazan Antonella Confortola italiarra. Oso lasterketa polita da. Vertikala asko gustatu zait. Parajea ere ederra eta jende piloa izan da gainera. Zeanurikoa Euskal Kopako azken proba zen eta Euskal Kopa Gorbeian egun txarra izan zuen Sandra Sevillanorentzat. Datorren urtean kenduko dut arantza. Iaz belauneko minarekin eta aurten orkatilakoarekin amaitu dut denboraldia. La Euskal Kopa a casa. Sí, muy contenta. Oso pozik nago, datorren denboraldian helburu berriak. Metas y objetivos. Gizonezkoetan arestian aipatu legez Aritze Geak eraman zuen Euskal Kopa eta taldeka berriz Grafikas Sestao Garaie.